La solución a un reto de ayer y de hoy. Aspaldiko erronken irten bidea. Una herramienta funcional que permite la traducción de textos al euskera. Testuak euskarara itzultzen dituen tresna eraginkorra. Nuevas posibilidades que superan antiguas fronteras. La comunicación en euskera en tus manos. Komunikazioa euskaraz denon eskura. Solamente con hacer clic egitearekin soilik. Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza politikarako sailburuordetzaren eskutik guztion eskura jarriko den aplikazioa. Euskara sustatzeko bidean beste aurrera pauso bat, itzulpen automatikoa. Euskaraz, klik batean.